Ahotsa.info. Azkenaldian txantera ezagutzera eraman diren kaleratze arrisku kasuen arira, etxe bizitza eskubideren aldeko jaia eguna ospatu da. Jaia, Uarte kalean burutu da. Bertan, Nafarroko gobernuaren aden, etxe batean bizi den gazteari alegazioa aukatu zaizkiolako eta desalojo prozesua hasi delako. Ba, orain alegazioen erantzuna iritsi da eta bueno, ba, azkenean denbora tarte txiki batean botako gaituzte eta orain ba, egon barko gara adi aber nola doa kontua, baina hori, ja gutxi falta da. Arratsaldean, etxe bizitza eskubidea defenda dezagun lelopean, manifestazioa abiatu da auzoko hainbat eragile deituta Uarte kalean bukatu arte. Gure tokia tomatu eta bedetze horretan.